Naiz eta udaletxeak askorik ez lagundu, errenteria aurrera doa. Udaletxean gure lana jendearen mailan egotea da. Politikan garrantzitsuena da gauzak nola egiten diren. Horregatik pentsatu dugu jendeak leku bat behar duela bere beharrak adierazteko. Jendearen eskaerak entzun ditugu. Kaleak garbi edukitzea, auzoei behar duten zerbitzua ematea, aparkaleku eta trafikoaren arazoak behingoz konpontzea. Ezinbestekoa da sustapen ekonomikoa, industriarena, merkataritzarena, onartezina da hainbeste jende langabezian egotea. Bestelako errenteria eraikitzeko, udaletxeak eman behar du bultzada. Aldaketa hori gauzatzeko, badugu talde on bat. Errenteriak galdutako denbora berreskuratu behar du. Zure errenteria eraiki behar dugu.